Kaixo, ni Dani deitzen naiz eta 13 urte ditut. Terioren kontra jokatu partidua oso ondo egin dugu, asko jokatu dugu, gol bat sartu dut eta oso pozik nago nire partiduarekin. Oazen hitz egitera golari buruz. Nola bizi izan duzu? Nola izan da jokaldia? Corner bat atera dugu eta ni kontrol bat egin du. Ez dut ikusi porteria bota dut eta gola sartu dut. Bizkarre zeunden, ez? Bai. Bueno, ikusiko da gero bideoan, Bai. Eta taldea? Zelan ikusi duzu taldea? Oso ondo. Zer gustatu zaizu? Lasai egon gara, asko jokatu dugu gararekin eta zer gehiago. Oso ondo. Kaixo, Galder naiz, 13 urte ditut eta Deustuko futbolari. Futbolaria naiz. Vale. Gaur bere kontra jolastu dugu eta partidua irabazi dugu eta ondo joan da. Galder, eta zenbat urterekin sartu zinen Deuston, hasi zinen Deuston? Orain dela zenbat? Dela 4 edo 5 urte eta gure ekipoa ondo evoluzionatzen dut da eta horrela jarraitu behar dugula eta... Osa, ikusten duzu aldaketa bat egon dela, hobetu duzuela? Bai, asko. Bale. Nik gradatik esan aldizut gaur oso ondo jokatu duzuela. Ikusten dela pasetan, mugimenduetan... Bai, egon gara mugitzen baloia banda batetik bestera, Terio nekatzeko eta uste dut lortu dugu. Ados, mezuren bat nahi baldin badiozu bota taldeari, ointza aukera. Jarraitza horrela eta aurrera. Kaixo, ni Mikel naiz, Deuston jokatzen dut, 13 urte ditut, eta gaur Terion kontra jokatu dugu, irabazi dugu, eta oso ondo ikusi dut partidua. Ni lehenengo partean ez naiz asko atera, ez dut asko baloia ukitu, baina bigarren partean gehiago ukitu dut baloia eta hobeto sentitu naiz. Eta entrenatzaileak gaur ze helburu jarri dizue? Jarri digu formazio berri bat, gehiago ulitzea, gehiago egitea eta ondo atera zaigu. Eta bere ustez ere bai ondo egon da. Eta deskantzuan, ze mezu eman dizue? Aktitudea horrela jarraitu eta oso ondo egin dugu. Eta nik galdera egingo dizut, azkenengo zatian, azkenengo minutuetan, ze gertatu da? Pikatu gara pixka bat eta, futbolaren gauzak dira. Gero amaieran eskua eman du eta lagunak. Lagunak eta errespetuz, ezta? Bai. Oso ondo. Mezuren bat nahi baldin badiozu baten bat igota edo taldeari? Taldeari horrela jarraitzea eta oso ondo gaudela eta musu bat amarentzat. Ole!